Kaixo neska mutilak, hau da Gazteon kasetaren bideobloga. Gaur 7. artea irauli zuen pelikulari buruz hitz egingo dugu. Inoiz galdetu diozu zeure buruari ea libre zaren, ala beste pertsona batek zure bizitza kontrolatzen du. Gaur Show de Truman pelikula aztertuko dugu. Nola sentituko zinateke zure bizitza osoa telesail bat izango balitz? Zer gertatuko litzateke? El Show de Truman pelikula oso film ospetsua da. Pelikula honen protagonista Jim Carrey da. Pelikula honek Truman izeneko gizon baten bizitza kontatzen digu. Agerian bere bizitza perfektua da, baina Trumanek ez daki bere bizitza telesail bat dela. Trumanen etxea, emaztea, lagunak, lanpostua, dena aukeratu diote. Baina Trumanek ez daki hori ez dela erreala. Baina egun batean gauza arraroak gertatzen dira eta galderak egiten hasten da. Eta filmean momentu oso ikoniko bat dago. Trumanek beldurrari aurre egiten dio, eta itsasontziz ihes egiten saiatzen da. Eta espero ez zuena gertatzen da. Zer gertatuko da? Pelikula ikusi behar duzu, oso ona da. Gainera, hausnarketa filosofikoak egitera bultzatzen gaitu. Adibidez, gure mundua erreala da. Zergatik gaude gu hemen mundu honetan? Agian, pertsona guztiak, ezagutzen ditugu pertsona guztiak, aktoreak dira. Edota telesail baten protagonistak gara, gu jakin gabe. Filosofia murgiltzeko eta galdera sakonei erantzuna bilatzeko oso aproposa da pelikula hau. Gomendatzen dizut. Eta orain galdetzen dizut zuk zer egingo zenuke? Errealitatea ezagutu naiz eta oso gogorra izan, ala ez jakintasunean bizi. Nik batzuetan lehenengo aukera hartuko nuke, baina besteetan bigarrena. Hau izan da Gazteon kasetaren bideobloga. Beti bezala, eskerrik asko eta laster arte.